Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Gaur Virginia Elvira etorri zaigu platora. Bera txikitatik argi zeukan antzerkiaren munduan ibili nahi zuela. Eta nabaria da, maitasun handiz hitz egiten baitu arte honi buruz. Ongi etorri Virginia. Eskerrik asko. Zer modu zaude gaur, ondo? Ongi, guraldi polita egiten duela eta guzkia ikusten dugula, ongi. Beharrezkoa genuke ja, ez? Indarra hartzeko eta bizipoza. Hori da, behar dugu, momentutxo honetan, ez? Hori da gehien behar duguna. Bai, eskertzen den, bai. Eta zure burua nola definitzen duzu edo, nola orkesten zara? Enekin oso ongi zer esan, horretan. Ni Virginia nahi. Bai? Ipuin kontalaria, eta, ipuin kontalaria baino, antzerki gintzan mugitzen naiz. Bale. Eta kitxo. Hori oso gauza handia denez, oso zabala izan daitekenez, gero zerbait gehiago jakin nahi baldin badute, galdetzeko. Batzutan hobe da, ez? Abanikoa bat zabala mantendu, gero bestela kasietzen zara zerbaitetan eta... Berehala, ipuin kontalaria zara, bakarrik ipuin kontalaria aktorea, bakarrik aktorea, ez barkatu, antzerki gintzan. Hori oso zabala da eta ordenetarik egiten alda. Karo, hori egia da, bai. Eta txikitatik izan zara hori imaginazioarekin jolasten den umei horietakoa edo... Bai, txikitatik, nik txikitatik irakurri dut pila bat, beti irakurtzen, nik nire burua gogoratzen dut beti irakurtzen, beti, gauean lotara joten nintzelarriak itzali eta linterna piztu eta liburu hartu. Linternarekin? Bai, eta gero herrieta eta pila gastatzen direla, zer egin duzu, hori beti da, nik beti nire burua hola gogoratzen dut, ez? Irakurtzen eta burua askatzen eta ohearen gainean etzan da, baina oso txiki izan da, eta hor burua joaten, historiak asmatzen, eta ikastetxean komediak prestatzen beti. Monjekin komediak egiten genituen kurtso bukaeran, baina kurtso zuan zehar nik komediak prestatzen dituen nire lagunekin, ez? Patioan, eta batzuetan uzten zidaten klasean egiten, eta beti horrekin barruan, beti da. Eta gero, zure gurasoak, zentzu horretan, bultzatzen zizuten horiek egitera edo ez zuten oso ondo ikusten? Ez gehiegi. Esaten badut, ez gehiegi. Gauza hauek beti ikusten dira, zeletasun bat. Bale, hori da. Ez ogibide baten moduan, ez da pentsatu ere, are gutxiago garaia hartan, ez? Orain agian entzuten da gehiago, ez? Ez dago oraindik oso ongi ikusita lanbide izateko, baina entzuten da gehiago garaia hartan, garaia hartan ni txikian nintzenean, ez da antzerki eskola eretzen existitzen hemen Iruñean, ordan dena zen oso gauza arraroa, ez? Ordan, zeinen ongi egiten duzun, baina kitxo, ez? Baina momentu batean nik BUP seminarioan egin nuela, eta antzerki talde bat montatu genuen, eta ez dakiz zer, eta ordan ama etorri zitzaidan, eta esan zidan, antzerki ikasi nahi baldin baduzu, antzerki eskola arituko zara, baina bukatu behar duzu kou. Eta hori nik oso garbi nuen, eta esan nion, primeran, oso ongi, berak ikusi zuen, ezinezkoa zela ez esatea, ez? Berak ez esatena zuen, baina momentu batean edo bestean nik hori egin behar nuela, ez? Orduan, ezin diozu horri ez esan. Orduan, bilatu zenuten horreka, ez? Egingo duzu, baina lehenengo... Baina berak etzekiena bazen nik oso garbi nuelako bukatu behar nuela. Orduan bere baldintza... Zuretzat, bostatxola. Nik egin nahi dut, eta gainera, ziurtasun falta izugarria daukat beti, orduan antzerki eskolara sartzearena zen niretzako, ze jende arraro ibiltzen da, zer ez dakiz zer, nola sartuko naiz ni. Orduan,
momentu hori behar nuen, orduan horretarako bukatu eta gero urte bat gehiago eman nuen antzerki eskolan sartu arte. Lotxa maten zizun edo pixkatola beldurra edo? Etzen lotxa bazen, eta nik honetarako balio dut. Bale, insekuritatea. Bai, baina pasada. Orduan urte bat eman nuen, urte horretan hasi nintzen euskara ikasten hola serio, eta gero esan nuen, benga, hau da momentua, orain da nire momentua, eta ja sartu nintzen. Eta gustora, hor gustora, hori esaten dizut. Ze guai. Eta zu bazenekin orduan txikitatik zu antzerki munduan, edo antzerkiaz bizi nahi zenuela. Bai. Argi zen neukan. Hombre, monjetan nengoela, pues, txikian nintzen, eta nik hori egiten beti buruan nuen, ez? Hori egin nahi nuela, baina, txikia zarenean ez duzu oso ongi pentsatzen oso garbi ez. Zer izan nahi duzu? Nik beti esaten nuen aktorea izan nahi nuela, baina horrekin batera betiko erantzunak, ez? Maisua, noiz hemen esaten nuen sokorrista eta suhiltzailea. Abeitu? Bai, monjek esaten ziaten ez, maisua bai gainontzekoak ez. Baina gero ja, seriotasun pixka batekin pentsatzen hasten zarenean... Ikusten zu posible dela, ez? Bai. Enekin oso ongi posible izan behar zen, ala ez, baina nuen nire bura beste batean ikusten. Oso ondo. Eta gero dian nintzela seminarion hor, ez dakit, azkeneko kurtso batean, psikologoak froga bat egin zigun, pixkatxo bat ikusteko nondik bideratzen edo, bai. Eta bere erantzuna nire zean izan zen. Zuk egin behar duzu zerbitzu sozialetan lan eta zure zaletasuna antzerkia. Eta gero berarekin hitz egiten esaten zian, eske antzerkiarekin ez da bizitzen, jendea gozez hiltzen da. Jendea gozez hiltzen da esan zizun? Bai. Ezu! Eta esan duen, bueno, pues gozez hilko naiz. Eski zertan ari gara, ez? Eta horrela da? Jendea gozez hiltzen da antzerkiaren munduan? Gozez hemen ez da inor hiltzen lana, bueno, gezurra da. Gozez hiltzen altzara naiz eta lan izan. Ez, baina ez da bat ere erreza. Eta zu bakarrik bizitzen bazara, pues, bueno, modu batean edo bestean moldatzen altzara arazoa da nire ustez, ja, pues, edo familia izaten hasten zarenean gauzak serioagoak dira, ez? Ja, beste ardura batzuk dituzu, ez zara... Bai, ez zara zure burua, ez? Baizik eta... Orduan, nik uste momentu horretan bai erabaki behar duzula benetan zer egin behar duzun eta nondik bideratu zure bizitza, ez? Baina bizitzen alda gozez, ez zara hilko. Bai gerta daitekela momenturen batean lanik gabe gelditzea. Niri ez zait gertatu euskarari esker. Zeinen ongi euskara, bai, osea, momentu hori, bueno, hori ja zergatik ikasi nuen ja, baina niretzako paso izugarria izan zen euskaraz lanean hastea, ez? Kao, nire ama hizkuntza erdara da, orduan erdaraz ez daukat inolako zailtasunik ez hitz egiteko, osea, hitz jarioa izan daiteke euskaraz ez, baina momentu batean esan duzu, bian, zertarako ikasi dut, ez? Euskaraz bizitzeko, horren barruan dago nire lana, eta hasi nintzen euskaraz lanean, eta horri esker, ez dio lanari utzi inoiz, euskarari esker. Orduan niretzako bidezberdinak hartu behar izan ditut, ez, bizitzaren momentuak ezberdinak direlako, baina ez dio lanari inoiz ere utzi, momentuz. Gerta daiteke nekatzea, baina momentuz hemen nago eta ezin naiz kexatu, ez. Ze gauzak, bai. Eta, eski, iretzeta kuriosoa ez, ainargi izatea edo zeneukala, antzerkia egitearena eta oztopoak ez aurkitzea zure bidean, une oro ez, baina zu hor buru bete hortze horrekin jarraitzea. Bai, baina hori ere, modu natural batean gertatzen da. Osea, modu natural batean, eta zugazoa zure bidea egiten, baina pentsatu gabe, ez, nik hau egin nahi dut. Txikian nintzenean, disfrutatu egiten nuen, eta nuen pentsatzen zertan ari nintzen, ez, nik egiten nuen. Orduan momentu batean jazten zara zure gura antolatzen, eta esan duzu, hau gustatzen bazait, zer egin dezaket, ez?
Eta hurrengo pausoa da, bueno, hau egin dezaket, eginen dut, bai, eginen dut, venga, eta bagoaz poliki-poliki eta gero gauzak badoaz ateratzen, orduan zuk erabakiak hartzen dituzu, Bai. ez? Eta erabakiak hartzeko momentu hori okerrena da, beti, ez? Zure erabakiak onak diren ala ez, inork zer daki, ez? Baina modu natural batean gertatzen da, kontua da askotan, pentsatu dela, lan baldintzak dira, diren bezalakoak, Claro. ez? Eta askotan esaten zu, utzi behar diot honi, baina gero esaten zu, zer egin behar du nire bizitzan. Beste lan batzuk bilatzen alditu dut, oposaketa batzuk atera, ez dakit zertan, baina ez du nire burua horretan ikusten. Bueno, horretan bai ikusten aldu dala, baina ezin dut ikusi bestea gabe. Azkenean ni hori gabe enaiz ni. Orduan beste gauza batean lan egin dezaket, baina enintzen ni izanen. Orduan pak bat gara, ez? Claro. Ni batzutan galetzen diet, ez, gonbidatuei edo elkarrizketatuei lan bizitzeko edo bizi lan egiteko, ez? Eta asko ezakite oso ondo zer erantzun alde batetik horregatik, ez? Bat egiten dute ez bizitza eta lana, eta bestetik, bueno, ordutearen gidarengatik, ez dagoelako ez ordutegirik, ez ezerrez, gero oso azorretxera eta jarraitzen duzu. Bai, hombre, horretan adibidez, antzerki taldeetan ibilia naiz urte askoz, ez? Baina aurrak izan nituen eta momentu horretan planteiatu nuela jo. Honek konpentsatzen du, ez? Denbora, zer galtzen dudan denbora, zer nahi dut nik, ez? Momentu honetan. Eta bakoitzak bere iritzia dauka eta bere momentuak eta bere bizitza eta bere motxila gainean, ez? Claro, bai. Orduan, nik erabaki nuen ezetz. Nik nire semeekin egon nahi nuela eta besteak momentu horretan ez zuen konpentsazio nahikorik, ez? Orduan, momentu horretan utzi nion antzerki taldeekin lan egiteari, baina antzerki gintzan jarraitu nuen, beste modu batean, baina jarraitu nuen. Hori, halako gauza bat, erabakitzen duzunean oso kontziente izan behar duzu, ateratzen zara zirkuito horretatik, eta atera zara eta kitxo eta gurbenur eta nor zara zu. Eta bueltatzen zarenean, Bueltatzen bazara, sorri izan behar duzu, ez? Baina bakoitzak bere erabakiak hartu behar ditu, ez? Orduan, momentu horretan, konpensazioa etzen existitzen. Ordutegiarena, bai, egoten nintzen nire semeekin, baina zenbat, niretzako etzen nahikorik, orduan, bueno. Eta ni oso pozik bizi izan nahi zola. Momentu honetan ja, ia zaharrak direla bera, ia oso handiak dira, momentu honetan, bueno, gero ere, antzerki taldeekin lan egiteari utzi nion, baina ipuingintzan aritzen nintzenez, dena lotuta dago eta ipuingintzan batzuetan gauza dramatizatuak egiten dituzu eta beste proiektu batzuk egiten dituzu eta dena lotuta dago azkenean. Bai, horretan jarraitu zenuen, baina, pixkat bakarrik eta zure ordutegia edo... Hori, beste modu batean antolatuta eta ez da erabakitzen alduzula. Momentu batean ezin duzu erabaki. Baina ordutegiak beti hobeak ziren. Asteburuetan etxean egotearena ez da ordaintzen. Eta noizean behin bai joan behar duzula ipuin saioak asteburuetan ez dakit nora egitera, ez baina ezberdina da. Ez duzu egun osoa ematen, ez zara etxera bueltatzen nekatuta, ez zara etxera bueltatzen besteak jalotan daudela eta... Bueno, orain ja hori egiten badut, zaharrak direnez ez dago arazo. Hori da. Baina ja beste momentua da, garai horretan erabaki horrekin oso pozik izan nintzen eta oso pozik izan nahiz orain arte. Emaitza niretzako oso onak izan dira. Baina hori bakoitzaren arabera da. Hori, niretzako oso gauza ona izan zen, agian beste batentzat izan daiteke munduan dagoen gauzarik okerrena. Claro, bai, bakoitzaren esperientzia, ez? Bai. Baina niretzako izan zen oso gauza ona. Orduan, bueno, bizi lanerako edo lan egin bizitzeko, batzuetan lan batzuk bizitzeko egiten dituzu. Gutxitan, zorionez nire kasuan gutxitan egiten ditut lan batzuk bizitzeko. Eta horrela egiten alditut beste lan horiek, bizi ematen didaten lan horiek. Eta igual horregatik aukeratzen dugu horrelako lanbide bat baita ere, ez? Ze gure bizitzaren parte denez eta hainbeste plazera ematen digunez ez, artea egitea edo antzerkian egitea edo
ipuin kontalari moduan ibiltzea, ez? Horregatik aukeratzen ditugu, ez? Bizitza, ez dakit, politagoa egiten digutelako, ez? Edo... Bai, eta, nire kasuan, azkenean, halako gauza bat egiten duzunean, beti hor sormena dago, ez? Orduan, sortzen dituzun gauzetan, baduzuzuk kontatzen nahi dituzun gauzak, historiak hor azalaratzen dituzu, ez? Eta bada normalean egiten ez duzun gauza bat. Orduan, oso modu aberatsa izan daiteke hori, ez? Eta horrek izugarrizko plazarra ematen dizu, ez? Azkenean nik kontatzen dut, hau ematen dizut zuri, zuretzat. Bai, barnean daukadan zerbait, ez? Edo garrantzitsua iruditzen zaidan zerbait, edo gizartearen gabeziak edo observatu ondoren, ez? Uste dut honetaz hitz egin behar dugula, ez? Bai. Eta zu kontatu ahal izatea eta konpartitu, bai. Bai, hori gainera momentu horiek oso goxoak izaten dira, ez batean zu kontatu nahi duzuna ikusten duzunean publikoaren gana, llegatu dela, publikoak ulertu duela eta zerbait sentitu duela, zerbait agian da, zuk sentitzen duzuna baina agian ez, baina zerbait sentitu duela, momentu horietan, ze ongi. Bai, konexio magiko horiek, ez, edo momentu polito horiek, bai. Bai, ze onak diren momentu horiek, bai, llegatzen zara etxera eta sensu, zitzein nirekin, mesedez utzi dazue, ordu bat niretzako, eta gero hasiko gara hitz egiten. Eta gertatu altzaizu horrelako momentu bitxirik edo unkigarririk edo... imaginatzen dut asko, baina horrela... Baina badago bat, begira, orain dela urte batzuk, Altsasuko antzerki-tailerrean, helduendako antzerki-tailerra da, eta egiten ari ginen antzeslana zen, gerra zibila etzen, estatuaren kontrako kolpe horren inguruko istorio bat, sortu genuen, orduan ikerketa txiki bat egin genuen, eta hango maisu, zonalde horretako maisuen istorio batzuk hartu genituen, eta hortik antzeslana egin genuen. Eta hortik nik ipuin bat sortu nuen, ez? Eta Arabako herri txiki batean, helduentzako ipuin saio bat atera zen, ez direla inoiz ere ateratzen, ipuin saio bat. Helduentzako, gari batean, baina orain ja. Eta joan nintzen kontatzera, eta beti gertatzen zait gauza bera, nik badaukat plan bat buruan, ara llegatu, aurpegiak ikusi eta plana aldatu, eta gero beste gauza da kontatzen dut. Orduan, nik nire planan eraman eta ailegatu nintzen da, zegoen publikoa ja gehienak adin batekoak ziren. Eta pentsatu nahi, hauek ulertuko dute ipuina osongi. Eta kontatu nien ipuina, bakarrik egun horretan kontatu dut. Eta batzuk negarrez bukatu zuten, eta berez ipuina ez da negar egiteko ipuin bat, baina sentitu zuten. Hain gertu ez? Bai, eta emakume bat etorri zitzaidan, eta esan zidan bere osaba hil egin zutela, beraien familia osaba izebaren historia oso antzekoa zela, ez? Ipuinaren historia juntatzen zuen, oso antzekoa zela, ez? Eta momentu hori oso polita izan zen, beraiek eskertu zuten, egare egin zuten batzuk, beste batzuk gelditu ziren pixkatola, baina eskertu zuten, ez, halako historia bat entzutea, ez? Lasaitasunez entzuten, baina oso poetikoa zen, da normalean nik ez dut halako hori kontatzen, oso justo kontrakoa naiz, ez? Eta oso ongi hartu zuten eta oso gustora sentitu ziren, ez? Orduan momentu hori izan zen, gaina liburutegi txiki batean izan zen, gela txikitxoa, oso momentu goxoa eta oso polita izan zen. Hori izan zen, momentu bat, ailegatzen zara etxera eta esaten zu, hau bezalakorik ez dut berriz bizi behar. Oso momentu magikoa, ez? Oso konexio polita, beraien bizitzak mugitu dituzulako, ez? Jozte kasualitate, horrelako historia bat sortu, eta horrelako aukera bat agertzea ez dela oso tipikoa, eta hain ondo konektatzea historia publiko horrekin. Gainera, herri txiki batean, Arabako herri txiki batera, helduentzat eta euskaraz, ja... Bai, arraroa da, ez? Berez bitxia edo ez ohikoa. Ez ohikoa. Eta batean publikoa, adin batekoa, eta esaten zu,
ipuin hori kontatu eta konexio hori lortu, eta gero beraiek kontatzen zituzten historiak, ez? Beraiek hasi ziren ere kontatzen da. Konpartitzen edo. Eta esaten, jo, ze momentu polita, ze momentu aberatsa guztientzat, ez? Beraien historia kontatu zituztelako, nik entzun ahal izan dituelako, eta hori normalean ez da kontatzen eta ez da entzuten, orduan oso momentu polita izan zen. Hori bezalakorik ez dakit noizbait biziko du da, baina... Bueno, edo ezberdinak, baina politak baita. Bai, baina hori izan zen benetan, bai, beti hor geldituko den horietako bat, bai. Eta oraintxe bertan zertan ari zara? Bueno, Garai arraroak dira, baina... Bai, baina, bueno, ipuin saioak badoaz, poliki-poliki, nik egiten ditudan gehienak euskaraz, orduan, hori euskarari esker hemen dago. Antzerki klaseak ematen ditudanez, orain horretan ari naiz ere, antzerki klaseak, antzerki tailerrak bukatzen ari dira, muestrak egiten ari gara. Gero, etorkizunari begira, hor badago espektakulo bat prestatu behar dudana, hor klaun hildotik, eta... Beitu? Osa, klaunari ere ematen diozu kaina? Eman nion bere garaian nahiko, eta orain berreskuratzen ari naiz. Baina oso lan sakona da, asko gustatzen zait, baina lan potentea da, orduan uda honetan buruz belarri sartu behar dut horretan, bakarrik horretarako bai konzentrazioa behar dudala, bakarrik horretan, baina kurtsoan zehar... Ez duzu denborarik, ez? Edo pixkatze... Beste gauza batzuk harinagoa direnak prestatzeko, bai, baina hau honetarako hor egon behar dut eta bakarrik horretan, orduan uda oso garaiona da, lan gutxiago dagoelako, eta... Lana ekoizteko, ez? Bai, hor nago, horretarako, eta beste gauza batzuk bai egiten alditut, baina hor asunto potoloena hori, ez? Orduan, horretan... Eta historia hori noiz sortu zen? Konfinamenduan hor piztu zitzaizun sormenaren arraia, edo... Ez. Hori zen, Iruñan egin behar da... Bai, emakume klaunen topaketa, edo? Bai. Orduan, deitu zidaten da, esan zidaten, Virginia, zer... Animatuko zara? Eta momentu batean esan nuen bai, eta gero esan nuen, zer diozu? Askotan gertatzen da horrelakoa. Bai, kao, emozionatu egiten zara eta esan zuen, ze gauza polita hau Iruñan egitea, etorriko den jendea, oso jende interesgarria, oso interesgarria, planteamendua oso interesgarria eritu zitzaidan, da esan nuen bai, eta gero esan nuen, baina zer egin duzu? Nondik aterako duzu denbora honetan sartzeko, ez? Orduan, bai konfinamenduan zehar eta egon naizela hor idea, ez gora behera eta... Baina, nire burua ezagutzen dut, orduan badaukat ideia bat, hasiko naiz horretan lanean eta Euskal non bukatzen dudan. Claro. Baina, behintzat badaukat abiapuntu bat, ez hortik, Baina, bai, konfinamenduan horretan, hor buruan, bueltaka ibili nintzen, eta orain jada gauzatzeko momentua. Claro. Urria hortxe bertan dagoelako. Eta urrian dira, eta nolakoak dira topaketa hauek, edo nola izango dira? Konta iguzu pixka bat, dakizuna? Berez, aktuazioak izanen dira, baina gero beste lehiaketa batzuk daude, kortoak egiteko, egin nahi dena, tailer batzuk ere eginen dira, nahiko tailer interesgarriak, eta gero hau ere kalera eraman nahi dute antolatzaileek, ez? Eta musika sudurrekin egin nahi dute, eta lako gauzak kalean, ordan Iruñan presentzia izan beharko du. Ikusiko dugu gero zer gertatzen den, azkenean hau gauza guztia bezala antolakuntza oso zaila da, ez? Eta ekonomia ere badagoena, orduan, baina nik uste oso gauza polita izan daitekeela, ikusiko dugu, nola sortatzen den, gogoz, bai, eta gaina badoaz berriak botatzen, ez? Frantziako bi pailazo hauek etorriko dira, eta bai, zinen ongi, eta gero esaten duzu, eta nik egin behar dute, bueno, nik euskaraz egiten dudan, ez? Ez dute ulertuko. Ez dute ulertuko, bai, etorriko dira, eta... Herri barko dituzte hor subtituloak, subtituluen duzu bitartean, papereko subtitulu batzuk. Bai. Baina gogoz, bai, a ber. Eta zure klauna edo zure klaun antzezpena sortzen duzunerakoan,
badaukazu zure klaun partikularra edo beti bazoaz hor deskubritzen? Hombre, beti, azkenean, pertsonalki bizitzasoan bazoaz aldatzen, orduan, klaun ere badoa aldatzen, ez? Baina oinarria hor dago, zuzarena, eta hor ikusten da, ez? Eta gero, badoa aldatzen, eta gero, segun eta zen momentutan zaudezu, zure klaunare modu batean abestean egon daiteke, ez? Orduan, oso interesgarria da, pertsonalki nik uste oso lan exigentea dela. Eske guztiz biluztu behar zara, ez? Klaunarekin. Erabat. Baina, badago abantaila bat. Hor zaudenean, zuzara baina etzara zu. Orduan, hau irekitzen duzu eta botatzen alduzu zuk nahi duzuna, egiten alduzu zuk nahi duzuna, ongi bideratuta, eta zu zaude, zu izan gabe. Orduan bada, utxik gelditzeko modu bat. Erabat, utxik gelditzen altzara eskenatokian. Baina horregatik nire ustez oso lan potentea da. Antzerki gintzan dauen nire ustez exigentena zentzu horretan. Azkenean zu hor zaudelako. Edozein gauza egiten duzunean beti dago pertsonaia bat atzean. Baina hemen abiapuntua zu zara. Hori da. Klauna justo kontrakoa eskatzen du, ez? Bai. Zure buruari begiratzea lehenengo eta gero horrekin jokatu alizatea. Bai, ezagutu behar duzu zure burua ongi, baina beti zaude zure burua berriz ikusten, ez? Orduan beti dago zerbait berri eta esaten zu baina hau nondik atera da, baina eta batzuetan bueltatzen zara etxera esaten, mekago hendiz. Baina hau, gaizki sentitzen, batzuetan, gaizki ez, mugituta, gaizki ez, bestela ez duzu egiten, ez? Baina bai sentitzen zarela hor mugituta. Bai, barron zerbait mugitu dela, ez? Bai, eta hori ere batzuetan ona da. Batzuetan ez, askotan ona da zen, barrura begiratzeko momentu hori oso gutxitan daukagu, ez? Lasaitasun hori, eta honetan, lan honetan, beharrez egin behar duzu. Orduan, niretzako momentua, ez? Hori bai egia da, inteligentzia emozionala edo lantzearen aspektuetako bat izan daitekeela baita ere antzerkia, ez? Azkenean, orain ari dira, ez? Eskolan igual egin barko zela, ez? Horrelako lanketa bat, eta emozioen lanketa, eta ez? Beharrezkoa izango litzatekeela, eta igual antzerkia bai horrelako herramienta oso interesgarria dela horretarako, ez? Ze azkenean, esaten duzu moduan, ez dugula askotan barrura begiratzen, baina antzerkia eskaintzen du aukera hori. Iruñean, udalak, programa bat dauka orain dela hogeita ez dakizen bat urte eskoletan, batez ere lehenengo eta bosgarren mailetan egiten dena, kasu honetan antzerki eskolaren bidez egiten da. Eskoletan sartzen gara, eta astean behin daukate ordu bat gurekin. Antzerki jolasak edo astapena edo egiten, ez? Eta, ezinbestekoa da. Benetan ezinbestekoa dela ikusten diren gauzak dira batzuetan, esan zuen ama, baina non gauden. Eta aurrek behar dute. Badoaz galtzen, sormena galtzen, ez daukate inolako ziurtasunik, galdera guztiek izan behar dute erantzun zuzen bat, orduan ez dakite galdera edo egoera baten aurrean beraiek erantzuna ematen, eta ez dute bide hori aurkitzen, beti dena mailkatuta izan behar da, orduan antzerki gintzan ezin da, zuk zure erantzunak eman behar dituzu, eta sortze prozesu hori, bakoitzak bere neurrian 5 urteko haur batek badauka, bere momentua, baina behar dute askatu egiten dira, beraiek erlazionatzeko beste modu bat da, bere burua beste modu batean ikusten dute, batzuentzat bere autoestima badoa gora, agian ez dakite irakurtzen, ez dakite idazten, bere gelakide guztiek dakite, baina beraiek honetan bestek ez daukaten trebetasun bat daukate, ez? Bai, bere txokoa edo aurkitzen dute, ez? Bai, orduan eta gauzak azalaratzen dira, ez? Batean, gela batean ikusten zu, giro arraro bat, eta klase hauetan askoz libreago daudenez eta proposamenak ezberdinak direnez,
baduaz gauzak ateratzen, ez? Eta batzuetan esaten zuen, ni antzerkia egiteran nator psikologaren egitera. Baina, horretarako daude tutoreak eta baina gauzak ikusten dira. Eta beraiek eskartzen dute askatasun hori eta sortzeko daukaten momentu hori, ez? Normalean beraiek ez dituzte gauzak sortzen. Beraiek ikasi egiten dute, jan egiten dute, eta entzun egiten dute, ikusten egiten dute, eta eskuarekin errepikatu egiten dute. Baina beraiek sortu oso gutxitan egiten dute. Aspaldian, 5. mailekoek eskulanetan, edozein gauza egiten zuten, orain ez. Ez dira gauza, gero eta gutxiago lantzen delako esparru hori eskoletan. Orduan batean honetan, beste mundu bat da beraientzat, ez? Oso lasia daude, hitz egiten dute pila bat, euskara lantzeko oso modu ona da, beraiek konturatu gabe, ez? Euskara hizkuntzarekin beste modu batean harremanatzen dira, ez? Asko sozialagoa da momentu horretan hizkuntza, momentu eroso eta positibo batekin lotzen dute, ez da beti ikasi behar dudala eta azterketarako erabiltzen dudana, ez? Irakasleekin harremanatzeko, ez? Momentu honetan lagunekin nago, gauza divertigarriak egiten, eta euskaraz, ez? Orduan beste modu batean ere harremanatzen dira hizkuntzarekin, hitzak asmatzen dituzte, ematen du, euskararekin batzuetan ematen du, badugula hor, kuadro batean sartuta, eta gauzak egin behar dira, bai. Eta nik esaten dira, hanka sartzen baduzue sartu. Gazteleraz hitz egiten duzuenean oso gaizki hitz egiten duzue gazteleraz. Bai, badirudi euskaraz hitz egiten dugunean, aterako dela euskaltzan dia hori. Bai, beti dagoela hemen, ez da hori esaten, eta ai, barkatu, ez? Baina, beldur hori ere kendu behar duzu gainetik, ez? Orduan, nik aurre esaten, gaizki hitz egiten baduzue, hitz egin ezazue. Gero zuzenduko dugu, ez? Baina, gaizki hitz egite hori, dereduko eskola batean ez da gaizki hitz egitea, ez? Baina, beti daude hor, zuzenketa, ez, lasai, zuek bota. Gazteleraz oso gaizki hitz egiten duzue. Euskaraz ez duzue hobe hitz egiten, lasai. Orduan, saiatuko gara gauza kongi egiten, gazteleraz egin emagenu gauza bera, ez? Lehendabizi, bapatekoa ateratzen da eta gero bagoaz lantzen, jazta. Baina gazteleraz hitzak asmatzen dituzuelako, oso hitz arraroak esaten dituzue, gainera ordenadoreetatik aterata, eta ez dizuet ulertzen, euskaraz ere goazen asmatzera, ez? Eta hizkuntzarekin jolastu egiten dute, eta oso gauza divertigarria izaten da. Eta zer da zure ustez antzerkiak gizarteari ematen dion gauzari garrantzitsuena? Gauza asko dira. Nire ustez, niri ematen didana bada, zerbait ikusten dudanean, lortzen dudan konexioa ikusten dudanarekin eta nire buruarekin. Egon naiteke erabat inguratuta, baina ni bakarrik nago eta egiten dutena niretzako mezua da. Niretzako mezua. Gero besteekin konpartitzen aldut, ez? Baina komunikazio zuzena da. Zuzena eta filtrorik gabe, barruraino llegatzen dena. Ez dago, baina benetan, benetazko antzerkia esaten dugunean eta ez produktuak, antzerkia, benetazko antzerkia egiten dugunean. Bada komunikazio zuzena eta lasaitasunez. Momentu bat gelditu, egon zaitez hor, egon zaitez lasai, nik hau kontatuko dizut. Eta lasaitasun momentu hori eta entzuteko momentu hori da normalean izaten ez duguna. Komunikazio momentu bat, zuzena, eta momentu horretan protagonista ez da taula gainean gertatzen dena, nire ustez beti ikuslea da protagonista, ez? Eta hori ez daukagu inoiz, lasaitasun momentu hori eta gauzak kontatzea disfrutatu momentu bat, gelditu, hor, egon, ez dago presarik, ez? Honetarako etorri zara, egon zaitez lasai, ireki begiak, ireki belarriak, ireki zure poro guztiak, eta utzi emozio horiek sartzen, batzuetan ez dira llegatzen, baina beste batzuetan sartzen zaizkizu eta emozionalki mutu gaude.
gizartean, ez? Ekoiztu behar dugu beti, ekoizten egon behar dugu eta emozionalki mutu gaude, orduan, batean, lasaitasun segundutxu bat horretarako. Eta baita ere, igual, beste estimulorik gabe, ez? Ze batzutan ere, telebista ikustari garenean edo pelikula bat edo serie bat hor telebistan edo musika entzuten ari garenean beti daukago igual mugikorra eskura edo beste zerbait eskura, ez? Eta inoiz ez dugu gure burua guztiz barneratzen uzten edo gauza horretan, ez? Beste estimulorik gabe. Eta antzerkian bai egia da, itzali behar duzula mugikorra, hor zaude, iluna da, lekua, ez? Orduan bai, hor zaudela hor. Bai, eta biluzik zaude, azkenean gainontzeko gauza guzti horiek ezkutuak izan daitezke, ez? Nik zerbait entzuten dut, musika entzuten ari naiz gustora, baina mugikorrarekin nago, orduan ailegatzen zait onaino, ez? Agian ez du gehiago ailegatzea nahi, ez? Hori da. Baina antzerkian hor zaude eta ezin duzu besterik egin, osea, dagoena da, zuregana dator, zuzenean, zuregana dator, haize bolada bat zuregana, eta ezin duzu gelditu. Kontua da ailegatzen ez denean, baina hori ja beste kontu bat da, baina horretarako zaude, haize bolada hori jasotzeko, eta zu bazoaz haize bolada hori jasotzera, ez? Eta hori bai ez daukago, besterik ez dago, ez? Orduan komunikazio momentu hori, hain zuzena den komunikazio momentu hori, ez daukagu beste inon. Zer egingo beharko litzateke aurrak eta gazteria eta antzerkira gehiago joateko? Ze egia da, askotan kontzertuetara edo askotan joaten da, edo zinemara, gazteak eta askotan joaten dira, baina antzerkira joateko kultura ez dugu. Ez daukagu, baina hasteko eskura ez daukagulako, eta baina eskolaz ez entzutan. Musika, adibidez, eskolan ikasten duzu. Hori da. Oso modu txarrean, Oso modu txarrean. Hori bai dela egia, baina hor daukazu. Gorputz hezkuntza egiten duzu. Segun ze irakasle daukazun, agian dantza munduan sartzen altzara pixka bat, ez? Margoketa eta oso gaizki landuta ere, azkenean, irakasleek daukaten prestakuntza ez da ona horretarako, ez? Irakaslea bera trailera baldin bada, perfecto, baina bestela ez. Orduan, aurrak ailegatzen dira, baina zerbait daukate, ez? Baina antzerkigintza ez da existitzen, ez? Orduan, urruneko kontu bat da, eta badoaz ikustera, gurasoek eramaten badituzte antzokietara. Orduan, orain momentu honetan gaina aurrek jasotzen dituzten estimulu guztiak oso azkarrak dira eta oso biziak. Eta antzerkiak eskatzen duena bada justu kontrakoa, lasaitasun momentu bat. Orduan, hasteko nik uste gizartean zerbait aldatu beharko genukela, pixka lasaiago joateko eta lasaitasun momentu horri garrantzia emateko, ez? Hori alde batetik, eta gero hurbildu beharko genuke antzerkia aurrengana, nik uste, eta bidea izango zen hortik, baina horretarako hezkuntzan hainbeste gauza aldatu beharko ziren, baina hainbeste, behin gogoratzen du 5. mailako mutil batek esan zidala. Eske, hemen eskolan interesatzen zaidan gauza bakarra da zurekin egiten dudana. Antzerki klasea. Bai, eta gero badakit berak jarraitu zuela, alaitzera joan zela. Baitu, arte eszenikoak ikastara. Bai, eta orain ez dakiz ere ginen duen bere bizitzarekin, baina berak garbi zuen interesatzen zitzaion gauza bakarra hori zela, ez? Baina hori da eskolan ez dagoena, ez dago, ez da existitzen. Eta hiri batean, orain ja, badaude eskola gehiago edo antzerki egiteko aukera gehiago, baina lehentxeago ez zegoen, eskola dantzak edo dantza eskola bat zeuden, baina antzerkia egiteko arrendako gutxiago zegoen, ez, orain ja badago. Ordan, baina beti ematen du, baina nik uste hori esan duguna, ez, emozionalki oso lotuta dago, orduan hori dena ez da orain lantzen den zerbait. Emozioak gelditzen dira pixka bat horratzean, ez? Ematen du ez, hainbeste coach eta hainbeste ikastaro eta hainbeste ez dakiz zer, baina azkenean dena itxura da. Ez, itxura egiten dugu, ez. Ni bai, emozioak lantzen ditut, bai egon naiz, ez dakitzen saio coach batekin, baina zer esaten ari zara.
hartu lasaitasun segundutxu bat, eta coach baten gana joan behar baldin baduzu joan zaitez, baina pentsatu zergatik joan behar duzun, zer lortu nahi duzun, edo basoa zure lagun batek esan dizulako, momentu horiek, bakoitzak bere buruarekin egoteko momentu horiek ez dira lantzen. Ematen du ez direla garrantzitsuak eta antzerkia oso lotuta dago horrekin. Eta gertatzen zaiguna kontatzearekin, baina ez dugu kontatzen, ez dugu inoiz ere nola sentitzen garen. Galdetzen dizute zer moduz zaude eta ez esan gaizki zaudela. Ai, txika, beti zaude berdin, pues ez galdetu. Orduan mundu horretan bizi gara, itxura eta antzerkiak ez da bakarrik itxura, horren atzean badago zerbait gehiago, orduan aurrentzat zaila da. Eta beraiek jasotzen dituzten estimulu guztiak hain azkarrak direnez eta hain biziak, beraien martxa da oso azkarra, oso zaila da moteltzea. Orduan gauza asko aldatzeko beraz. Bai, baina lan egiten dugun bitartean aurrak etortzen direnek disfrutatu egiten dute, eta beti daude batzuk. Bai, gutxi bada ere, ez? Bai. Aldugun einean, ez? Bai. Hor egon behar gara. Bai, beti positibo izan behar da, eta hor daude eta etortzen dira, eta gero gurasoekin gertatzen dena da, lehentxeago oso zaila zen gurasoek aurrak hartzea eta eramatea ez dakin ora, orain ez, orain programazio gehiago daude eta eramaten dituzte orduan, Bai, eta adibidez, antzerki eskolan gazte txarterarekin adibidez, guztia tira 5 eurotan daukazu antzerkia eta kalitatezkoa, eta ez? Bai, klaro, adibidez, konfinamendua pasata gero, kontzertuak ez zirela egiten, tabernak ez zirela egitzen, gauza asko egiteko momenturik ez zegoen, orduan jende asko hasi zen antzerkira joaten. Orduan, batean zen, esatea, ostras, baina nahi pentsatzen duen hau zela bakarrik zaharrendako eta begira, zeinen ongi ze gustora egon nahi zen, ez? Gaiak oso garrantzitsuak dira, ez? Ematen du, ze antzerkia ikustera joaten zarenean, beti egon behar zarela, ez dakit orain dela 200.000 urte egin zen zerbait ikusten entzuten, ez? Bai, klasikoak edo, ez? Bai, eta ez, klasikoen gaiak oso orainkoak izan daitezke, ez? Bai. Baina, orduan bada, zaharra den hori, bapaten ikusten duzu ez dela zaharra, ez? Eta, tristea da, ez? Baina, jende askok orain, bapatean ikusi du, ez, antzerkia, hala, ez daukazara egite, guazan antzerkia ikustera, eta ateratzen dira beste modu batean, gustora egon naiz, badakizu. Harrituta, ez? Bai. Igual kalera atera barko litzateke antzerkia, ez? Jendea ikusalizateko eta zentzu horretan igual engantzatzeko, edo, ez? Gainera, COVID-arekin ez kanpoan badirudi ez dagoelen beste bitxorik, ez? Ja, ematen du jolentxeago, aspaldian kaleko antzerkia egiten zen. Claro, azken pilo bat. Bai, binean. Azkenean dena da, gero hasten dira neurriak eta ekonomiarena da beti desastre bat. Eta gauzak eta gizarteare badoa aldatzen, orduan zaila da, baina kaleko antzerkia, adibidez, San Ferminetan, noizbait egiten zirenean hor San Ferminak, adibidez, arratsaldeko 9:00 desfile bat egiten zen, Carlos Hirugarren etorbidetik, eta hori jendez betetzen da beti, eta oso gauza politak ekartzen dira, ez? Orduan erakartzeko modu bat da. Kaleko antzerkia eta barruko antzerkia ezberdina da, ez? Baina, beti bai jendearen gana llegatzeko, non dago jendea, beraien gana joan behar duzu, eta kanpoan baldin badago, kanpora joan behar da, ez? Eta etorkizuna nola ikusten duzu, Virgile? Hor dago. Beti positibo. Antzerki klaseak mantentzen direnez, eta adibidez, ipuingintzan, narratzailea izatearena ongi dago, zu zarelako, zu moldatzen zara, orduan horretan ikusten dut, badagoela bidea eta gustora zaudela. Eta gustora, oso gustora. Hasi nintzenean enuen pentsatzen ez da, kasualitatez ere. Hasi nintzen, erabat derrebote, eta bapaten zonen, nola, baina hau zeuna, komunikazio zuzena, erabat zuzena denez,
hori niri izugarri gustatzen zait, ez? Komunikazio zuzena. Nik hau esaten dizut eta zuk jan ezazu. Eta gero, ea zer begi hartzen didazun, ez? Orduan, ipuin saioak hor, nik uste gero eta gehiago egiten ari direla, ez? Urte hasieran nahiko gutxi egin dirat, baina badoaz gero eta gehiago egiten, ez? Azkenean txertoak, eta ezak bai, bueno, egoera aldatzen ni joan einean, ez? Bai, eta badoaz, lehentxeago egiten ziren programazioak ez liburutegietan egiten zirenak eta bai, badoaz poliki, orduan, nik uste aldapa gora guazela berriz, ez? Ikusiko dugu, baina ni beti oso positiboan. Bueno, izan behar da, ez? Bai. Egoera honetan, gero eta gehiago, baina... Bai, nahiko zaila izaten ari da, positibo izan behar dugu, bestela. Hori da. Bai. Eta ikusi zaitut horrekin, katxarrito horrekin, elkarrizketa osoa, zure alboan? Barkatu ez da katxarrito bat. Ai, barkatu. Hau da, nire panpintxoa. Hau, bueno, nire maila, nire ordenadore maila desastre bat da, osea, han ezin da deusera aurkitu, bueno, nik aurkitzen dut dena, desastre hutsa delako dena. Zu desastrean hor antolatzen zara. Bai, nire desastrea da. Orduan, hor ordenadorearen pantaila oso ongi ikusten da, eta gainontzekoa, pues, bueno, osea, liburuak, orriak, karpetak dena nahaztuta. Eta askotan, deitzen didatenean da, ipuin saio bat, izenburua, baditut ipuin saio batzuk, ja sinai ikasi dut, 25 urte pasata gero, antolatzen, eta ja baditut ipuin saioak izenburua, eta hor kontatzen aldituan ipuin guztiak, ez? Hori egiteko eta ipuinak zehazteko eta, bueno, hor lan egiteko, claro, konzentrazioa behar dut. Orduan konzentrazioa etortzen altzait dutxan edo paseoan edo, baina han nagoela ja, idatzi behar dudala zerbait, bakarrik izenburuak, baina idatzi behar dudala, konfinamenduan konturatu nintzen, nire bekiak joten zirela beti hau ikustera. Orduan gelditzen nintzen begiratzen, konzentratu egiten nintzen, ez dakit koloreak edo zer edo... Bai, egia da, pixkatola brillo moduko bat daukala, ez? Eta orduan... Eta berari begira gelditzen nintzen, eta bapatean lasaitasun etortzen zitzaia, ez dakit, Star Warsen panpina dena, ez dakit... Magiaren bat, ez? Izarren konzentrazioa eta poderio hori edo aiatzen zitzaidan. Norpeki. Bai, eta lasaitasun oso zartzen nuen nire arkatza, arkatzarekin egiten dualako hori, ez boligrafoa, arkatza, argi espata hori izanen balitz bezala, eta hasten nintzen idazten, eta hori honek egiten zidan. Osea, bai, eske, behingo goratzen dut, paseoan ari nintzela, musika entzuten, da, batean etorri zaidan ipuin baterako ideia bat, esan, bueno, venga, etxera joaten naizenean, eta etxera guetatu nintzeneako erabat astuta. Bai, gertatzen da askotan hori, kriston amorrua. Bai, izugarri, xeri nintzen aulkian, xerre, aurkatza klak, eta batean gelditu nintzen begiratzen da, konzentratu, eta ailegatu zitzaidan. Bai, eta esan begira, eskerrik asko maitia. Beraz, bada oso garrantzitsua zuretzat. Bai, nork esan behar zuen, Nork esan behar zuen. Horrelako plastikozko gauza txiki bat, eta inbeste botere. Bai, nire, ez da amuleto bat, amuleto hitzetzei gehiago gustatzen, ez baina bada, indarra ematen dit. Bai. Ez dakit horren barruan dagoen mini joda bat edo, espazioko indarra jasotzen edo, baina bai, eta hori konfinamenduan konturatu nintzen, hori, ez da konfinamenduan egiten hasi naizela, ez? Ez, bazen eraman baina... Bai. Hora, inbeste denbora izan genuen ez? Gauzetazo hartzeko, hartu ginen ene horretaz. Bueno, ni ezin naiz kexatu, nire etxean patio bat daukagu eta ezin gara kexatu, oso gustora, oso ongi egon gara. Egoeraren kakotxen artean. Bai, baina oso ongi egon gara. Baina hori lan egiteko momentuan niretzako oso krudelak izan dira, denak grabatu behar izan dugulako. Claro. Eta ni honetan aritzen banaiz, beste gauza batzuen artean da, bateko kontua denez, zuk egiten duzu, eta egina, ez duzu berriz ikusten, ez duzu entzuten, ez duzu, egin duzu, kitxo.
Ez, baina, klaro, orain grabatu egin behar da, eta gero ikusten duzu grabazioa da. Akatsak eta horrela ez da egarra izan behar, eta... Bai, eta... Gainera oso autokritikoak gara gure buruarekin, ez? Bai, erabat. Kamerak tartean daudenan. Bai, orduan nik hori gorrotatzen dut. Orduan oso gaizki pasa dut, ipuinsaioak egiten, grabatzen, da nik ez... Eta elkarrezketa hau ikusiko duzu orduan, Ez da pentsatu ere. Baina ez da pentsatu ere. Elkarrezketak eginetan ez dut ikusten. Ez? Ai ama, zure aukerragoa da. Bueno, baina ni bezatzen zu moduan, nik botatzen dut egina daukat, eta ja ez dago atzera bueltarik, orduan hor dago, baina nik ez dut zertan ikusi behar, ez da berriro editatuko, orduan nik ez dut ikusten eta listo. Pues ni hola ibili naiz, orduan grabatzen dituen ipuin saioak, eta bulego baten bidez lan egiten dut, bidaltzen dian, eta esaten, bueno, zue begiratu, ongi baldin badago, bideratu zuet, nik ez dut ikusi nahi. Jo, Virginia, baina begira, ez, zuek begiratu, ongi baldin badago, ja egina dago, ez? Bai. Ba, estres momentu horiek ziren, baina, klaro, grabazio horiek ere, nire logelan egiten nituenez, eta hau zegoen alde batean, ez? Orduan, grabatu baino lehen, jartzen nuen onro mugikorra, begiratu, erlajatu. Osa, meditatzeko edo... Bai. Alme dauka. Bai, begira. Ez dakit zer daukazun. Ze kuriosazu. Bai, baina bada, jo. Normal, nik katxarrito ditu dut eta normal bronka bota diazu, pues normal. Hombre, hainbestereko garrantzia bali badu. Egia da ez diodala izenik jarri behinean, ez du behar. Ez du behar, hor gaude, biok. Eta hor daukazun liburu hori ere? Bueno, liburu hau maitatzen dut eta ez dut maitatzen. Osea, maitatzen dut asko, oso liburu polita da. Euskal Herriko mitologia. Bai, nik historia mitologikoak kontatzen ditut, beharrezkoak direlako, ez bakarrik hori, osea, baina bai ipuinsaio batzuk egiten ditu ala espresiki mitologikoak, aurrek mitologia ezagutzen ez dutelako. Txantreakoak baldin badira ezagutzen dute, basa jaun, tartala, omari eta sorgina erraldoiak direlako, baina kito hortik ez atera, ez dute gehiagorik ezagutzen. Eta txantreakoak ez badira, ez da hori ere, ez? Oso gutxi lan egiten da mitologia, eta lantzen da oso txikiak direnean, baina mitologia ez da bakarrik pertsonaia batzuk, eta ez, osea, kulturaren sustrai bat da, ez? Sustraietan dago, orduan hori guztiok ezagutu beharko genuke, ez? Gainera, hizkuntza, mitologia, ipuinak dena erabat nahaztuta dago, ez, osea, beraiek sortzen dute gure kultura. Eta horrexegatik, historia mitologikoak kontatzen ditut, eta oso gustora. Eta hemen, liburu honetan, pertsonaia mitologikoak ateratzen dira, baina istorioak ez dira berez istorioak, baten bat agertzen da, baina batez ere egoerak eta deskribapenak egoerak marrazkiak dira izugarri politak. Osa, inspirazio moduan erabiltzen duzu. Bai, askotan, eta batzuetan beti pertsonaia mitologiko berdinak erabiltzen ditu dela, eta esaten dut, hasta naiz begiratzen da, honi buruzkoa. Agian ez dakizkit istorioak, orduan bilatu behar ditut, ez? Baina hau da abia puntua. Hau hartu eta zer kontatuko dut, honi buruzkoa, ez? Beraz baita ere oso garrantzitsua zuretzat. Bai, oso garrantzitsua. Eta, konfinamenduan grabatuta izan diren ipuin saio askotan, ipuin mitologikoak agertu dira. Orduan hori izan dut, erabat desordenatuta, baina bi hauek, hor, bakoitza bere tokian mugitu gabe, eskura, eta oso errez hartzeko. Hau hartzeko, ez hau begiratzeko, eta hau hartzeko. Bai, oso garrantzitsuak izan dira biak, eta hau orain deskanso eman nahi diot honi. Erabiliko dugu gure platoa hornitzeko. Pues oso ongi, pozik izanen da hemen, ez da? Bai. Baten bat ere ikusi dezak eta inspiratu. Bueno, ez inspiratzen gehiago. Ipuin mitologikoak, mesedez, historia mitologikoak, ez, honena da, edo nor kontatzen aldituela. Ipuinak edo nor kontatzen alditu. Bai, txikitatik ni adibidez, nire aitak pilo bat kontatu dizkitez, ni oroitzen naiz, nire oroitzapenan ditut, eta oso podetak gauean, ez nire eta hor, oean sartzen zen nirekin, eta kontatzen zizkidan, sortutako historioak, eta ni beste bat aita, baina hori ezagutzen dut, ez, zuk asmatutakoa, eta ez nekien zen, eta hori tira nire oroitzapen superpolitak, eta ipuinak egia da, guztio konta
ditzazkegu, ez? Bai. Orain, badago moda bat, asko gustatzen ez zaida. Egia da, ipuin bat kontatzen duzunean horren atzean beti dago zerbait, ez? Kontatu nahi duzun zerbait. Batzuetan erabat inkonstientea zara, ez dakizu, eta batean esten zara pentsatzen, baina kontatu dudan tontakeri horretan, ez tontakeri guztietan dago zerbait, mezu txiki bat, ez? Baina orain, ipuin batzuk didaktikoegiak dira. Ipuin bat lagun ona izateko, ipuin bat gauari beldurra ez izateko, ipuin bat oso berekoia ez izateko, ipuin bat... Zu kontatu ipuina, zuk badakizu zer esan nahi duzun. Bai, baloreak, baina... Bai, baina oso didaktikoa izaten, ez? Eta horrela aurrak ikasi zuen bere jostailuak konpartitzen. Zuk uste duzu aurrak tontuak direla eta lako gauza bat... Oso maskatua, ez? Bai, zer gertatzen da, gero ziurtasun falta izugarria daukatela. Hori entzuten ez badute, kontatu ipuina. Utzi aurrari ipuinarekin jolasten bere buruan. Bera llegatuko da horretara, baina ez izan hain didaktikoa. Ez esan zer pentsatu behar duen. Utzi jozu pentsatzen eta hartarainoa llegatzen. Ez? Orduan, askotan ibiltzen gara horrekin, eski kontatu nahi diot ipuin bat. Lasai, konta jozu ipuin bat. Disfrutatu biak. Egon zaitezte lasai. Askotan jendeak esan du, ez dakit ipuina kontatzen, gezurra, badakizu irekitzen eta hitz egiten, badakizu ipuin bat kontatzen. Ezberdina da, agian taula baten gainean eta horren 50 lagun izaten. Baina zure etxean, bai noski, eta horrek eskertzen dute. Baina ez hasi korapilatzen, ez kontatu, nire aurra da oso barrukoa, ordan kontatu behar diot, berak ulertu behar du. Zure aurrak disfrutatu behar du. Disfrutatuzuk ere berarekin batera. Asmatu ipuinak, esan txorakeri handienak, eta disfrutatu, eta gero-gerokoak. Mezu horrekin gatuko gara, Virginie. Disfrutatu! Horixe, disfrutatu, mesedez, behar dugula, bai. Mila esker etortzeagatik. Zuei, konbidapenaren gatik. Utzi platoan nahi duzun lekutxoa, zure... Maitia. Panpina ezakite utzi halko duzun, ez? Igual, eraman beharko duzu, ezakite... Agian, heldua naiz eta zu gabe hilabete batzuk egon daiteke. Zure indarra, hemen plato honetan utziko dugu, bai? Egon zaitez hor, ze moduz? Korbata berdearen ondoan? Primeran. Gainera koloreekin hor, txuria, berdea eta beltza hor tartean. Ikusten baduzu hasten dela makurtzen deitu, Bai, noski baietz. Bai, eta liburua ez dakit non utzi. Non uzten aldugu, dena nahiko beteta dut. Atzeko aldean? Bai. Kenduko ditugu... Bai, hortxe. Hornidura hauek. Superliburua, ez den hortik. Hortxe. Hortxe, primeran. Osongi? Mila esker eta esandakoa. Asko zaindu eta asko disfrutatu. Berdin. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.